Euskal Herrian badira edo ematen ari dira sakonekoa diren hainbat prozesu eta guk prozesu hori bidatu nahiko genieke, ez? Eta bat, bueno, prozesu hori dira batetik ikusten ari gara, ez? Orain arte hegemonikoak izan diren proiektu politikoak, ez? Ba, Nafarro garaian UPN ez ari naiz edo Euskal Autonomia Erkidegoan EAJ-az, bueno, krisi edo gainbehera prozesuetan da, sartuta daudela, ez? UPN-en aste honetan bertan edo aurreko astean ikusi genuen Esparzak, nola bait, ez? Alderdien buruzagitza utziko duela, bueno, ezin buelta manean daudelako, ez? Ezin buelta man daudelako, nola bait, UPN-en egoerari. Eta EJ-aren kasuan ikusten ari gara nola, bueno, ba, desordenean dagoen alderdi bat den, ez? Nola bata bestea etengabe ezeztatzen ari den eta nolabait norabide argiri gabeko nola alderdi bat den, ez? Bigarrenik ikusten dugu ezker independentismoa, bueno, azten ari dela eta errotzen ari dela eta gainera Euskal Herriko zazpi herrialdetan ari dela hori egiten eta gainera nahiko modu homogeneoan. Eta uste du gainera ez dela azkunde elektoral huts bat, ez? Alegia, ezker independentismoa ari dela lortzen bere proposamenek, bere eskaintza politikoak, bere ideiek, ba, bueno, jendartean gero ez da atxikimendu zabalagoa izaten, ez? Eta bada hirugarren prozesu bat, gure ustez garrantzitsuena dena ziur asko, eta da ikusten dugula oso bizi dagoela aldaketaren aldeko herri gogoa, ez? Igaro berrien udazkena guretzako horren adibide oso argia da, oso denbora gutxian, bueno, euskalduntzean, zaintzan, osasungintzan, Palestina herriaren alde, Euskal Herria nazio bat denaren aldarrikapenaren bueltan, hainbat eta hainbat mobilizazioetan milaka pertsona kalera atera direlako, ez? Beraz, honekin esan nahi dudana da, bueno, gure ustez badiela oso prozesu, bueno, sakonekoa diren prozesu hainbat, eta nolabait hauteskundea kontestu horretan iristen diela. Alegia, guretzako nolabait kasik askotan hauteskundeak oso terminoa azalekoetan, oso termino kosmetikoetan planteatzen dira, baina gure ustez bueno, Euskal Herrian aldaketa sakonekoa den eta rokoaren aldaketa bat ematen ari da. Zer ikusi gehiago daukana herritarren balio eta printzipioen aldaketarekin eta zentzuretan ba ikusi beharko da hauteskunde hauetan konkretuki aldaketa gogo hori, ez, edo sakonekoa den aldaketa hori, zenbateraino iristen den islatzera hauteskunde hauetan, ez. Baina gu zalantzarik ez daukagu, lehenago edo beranduago, aldaketa gogo hori herri honetara ere, edo instituzio publikoetara iritsiko dela,